Kaixo, Irurik Ener naiz, Ideatekako marketing zuzendaria. Ideateka, izenak esaten duen moduan, ideiak sortzen diren leku bat da. Duela 4 urte sortu zuen nire nebak, Enekok. Enekok beti ideia asko ditu, beti interneten inguruan eta teknologia berrien inguruan gauza berriak garatu nahi ditu, eta horretarako sortu zuen Ideateka, ez? Buruan zituen ideia guztiak edo merkatuan teknologia berrien inguruan falta ziren zerbitzu guztiei, guzti horiek kalea ikus ezaten, ez? Horretarako disiplina ezberdinetako talde oso heterogeneo bat sortu genuen, eta honela batzuek beste batzuengandik ikasten dugu eta honela sortzen ditugu ideia uste dut aberasgarriagoak. Teknologia berrien inguruko merkatu hau eta internet inguruko merkatu hau oso zaila da, ez? Gainera, itxoiten baduzu zerbaitek arrakasta duen, zuk horren inguruan zerbait egiteko, seguruenik berandu iritsiko zara. Bideojokoen munduan lurreratu ginen eta horretan gaude une honetan, ez? Bideojokoak garatzen eta baita ere bideojokoen inguruan teknologia, HTML5 inguruan teknologia berriak garatuz. Euskal Herri mailan bideojokoen merkatua oso bizia dago, ez? Uste dut, normalean esaten dugun moduan Estatu Batuetan edo Japoniatik datoz handienak, Europa ere oso indartsua da, Alemanian oso bideojoko onak eta handiak egiten dira, baina Euskal Herrian badago mugimendua, enpresa txiki asko sortu dira azken urteotan, eta horrek nolabaiteko bizia eman dio merkatuari. Norbait kontratatzea ez dakiz zer lan egiteko, eta gero berak eta guk ikusten dugu agian erosoago egongo litzatekeela beste departamentu batean edo beste proiektu batean. Teknologien inguruko proiektuak ez dira inoiz amaitzen, beti hobetzen dira, egunero gauza berriak ateratzen dira, erabiltzaileak eta kontsumitzaileak aztertu behar dira eta egunero gauza berriak egitea. Kreatibitatea ahal dugun heinean beti bultzatzen dugu, ez? Astean behin egiten dugu, ostiralak hain zuzen ere egun libreagoak dira, norberak proiektu pertsonalak egiteko edo nahi duenaren inguruan ikerketa bat egiteko. Beste alor bateko programatzaile batek baita ere hemen barne ikastaro bat egiten dugu, eta honela guztion artean hitz eginez eta batzuek besteengandik ikasiz, honela uste dut kreatibitatea edo sormena bultzatu egiten dela. Zorionez, nire lana eta nire hobien arteko muga oso estua da. Orduan, bihar neure burua ikusten dut Ideatekan, proiektu berriak ateratzen, proiektu gehiago sortzen, teknologia berrien inguruan, eta nagoen moduan gelditzen banaiz gero eta gehiago sortuz, orduan eta hobeto.